Alderdi Popularraren aurka egingo dute filoterroristak direla esateagatik. Euren esanetan Basagoitik ez ditu ezagutzen eta ez du halako adierazpenik egiteko eskubiderik. Basagoitik eta Zifuentesek dimititu egin behar lukete. Kargu publikoa izan da ezin dute halako astakeriarik esan. Popularrek Bilbon duten egoitzan izango da hain zuzen kaleratzeak Stop Bizkaiak egingo duen lehen scratch kanpaina. Protesta mota honen aurka aritu direnei erantzun diete, nahikoa arrazoi badagoela gertatzen ari dena salatzeko. Ez dugu inoren askatasunaren aurka egiten. Politikariek bai ordea azken urteetan 400.000 familia kale gorrian utzita. Bitartean lanean dihardute. Hemendik aurrera Erromon eta Berangon ere izango dute lokala. Sestaokoan ordea, ordutegia murriztuko dute, udalak ez dielako gastuekin laguntzen. Gure funtzioa aholkularitza da eta ez arazoa konpontzea. Horren ildotik salatu dute hainbat udalek eurena den egitekoa, etxegabetzeen aurkako plataformen bizkar uzten dutela.